Frantziako mugan trafikoa beste behin, gaurkoan baina korrika egiteko txanda Behobian. Klasikako azkeneko kilometroak normalen latzak izaten zien gutzako, baina dudari gabe hau gaur ere sekulako giroa izango dugu. Mendikan helmugara ia dago jende guztia animatzen eta horrek eramaten zaitu helmugaraino. Ordu bete oraindik hasteko eta jendea urduritasuna botatzeko esperoan, beroketak eginez. Batez ere urduritasuna, eta gogo handia, ordua irten eta lasterketa hasteko. 30.000 korrikalarien artean, izerdi eta aldarrikapen ugari. Hori gorria nagusi zen, erronka bikoitza gaur, Kataluniarrena. Un día en el que hemos de correr muy rápido para ducharnos igual de rápidos y irnos a decidir por nuestro futuro. Aldarrikapen lasterketa ere emakumeentzat, inoiz baino gehiago 6.000 etorri dira. Guatemalatik eta guzti euren eskubideen alde. Dortxaladina kasu, gaur iristea zen helburua. Un sueño que tenía, ganar una Behobia le he ganado y quiero vivir la Behobia que dicen que es en la que está el mogollón. Lasterketa hasi gabe baztegoen ere zalantzarik gabe gaurkoan egongo diren txalorik hunkigarrenak izan dira. Iaz Zurriola parean hiltzen Arantza Ezkerro Nafarrari eskainitakoak. Senide eta lagunak gaur bere dortxalarekin irten dira. Iaz eraman dortxalarekin 19.880 zenbakia daramate. Txandaz txanda abiatu dira Donostiarantz. Ateri, Kentzurizketako gaina, malda handieneko gunean elkartu dira zaleak animatzeko, indarrak eman eta bidea jarraitzeko. 20 kilometroren ondoren helmugan ere animoak aurpegiak alaitzeko. Gustora ematen dokorrik aitea. Zuri izena esaten dizue eta animo pila bat. Errekorrido guztian jendea 100% txapo. Denbora ez, Ezkerrona lasterketako nagusi.